Bueno, kontatu, guantxe esan dut, 5.000 metota, eramate aldezu Eltxe presioko... Bai, eramatezu? Bai. Bale, eta han presioa desberdina da? Desberdina da, baina gaur egunean sukaldeak eta espresako zona dira, orduan. Vale. Etxean bezain edo etxeko modura kozinatu alda. Bikain. Eta ze gauza aldatzeitu, 5.000 metotan aia izenean sukaldatzen? Ze aldatzea alda, o berdin sukaldatzea? Ez, urak ez dau temperaturarik hartzen. Ez? Ez. Eta zuan gainean ere ez? Ez. Zenbat temperatura? Ez da irekitzea iristen? Irekitu bai, baina temperatura bardina ez du hartzen. Orduan, denpora gehiago izan behar dauzutan, edo gon behar dauzutan, uretan ere, beratzen ere, eta gauza batzuk sekula bez dira ondo egiten. Eta hori hiri kontatu ziren, hori jun naiz... Ez nik ikasi dut, lehenengotan... Zezu, babaruna gorra, ekarritu, lehorra, ekarritu, zer gertatzea. Kalamidadea, baskari bat ondo ez egitea, esaten nuen, baina ez, gero ikasi dut. Bikain. Eta bueno, espedizio hauetan, baskariak, ze izaten dira normalak, pasta asko, hidrato asko, proteina, ze janari mota eramatezu? Egunean 3 litro ur eran bar ditugu. Eran, aparte jan. Eta orduan, sopa asko egiten ditugu, bai? Vale. Pasta, okela eramaten dugu. Vale. Pasta asko, pasta gustora jaten da. Eta ni pentsatzen dut, pasta hori, dana eraman berko zuen, alde zuen pixu gutxiena, ez da? Pasta freskua ez, lehorra eramango zuen. Baina eramaten dugu nahiko pixu, Bai. Eraman behar dana, eraman inbiarra, ez da? Eta ni alegintzen naiz etxean bezala jatea. Etxean bezala? Etxeko moduan jatea. Behaile guztu egoteko, eta danak talde guztia guztu egoteko, ez da? Hori da. Bueno, martxan jarri bidarria, Pizkanaka, ez da gau presiga, baina txerriki txarraka. Vale. Eta eneko, esatezu, etxian moduan jaten dezuela. Bai. Eta... Alegina behintzat. Alegina. Zeo zer kostatzen zaizu itia, o zeo zer esatezu, hau guztoko ziteiten baina ez tetera maten, edo etxean liatzen asko, igual txikila tintan itenen jartzezean, ez da? Zindogu eroan, arraina ez dugu eraten, makailaua bakarrik. Bakailaua lehorra? Makailaua bakarrik lehorra, enbasauta. Vale. Eta aragila... Ara heldutakoan, kongelatu egiten da dana. Egia. Arazoa da, ara heltzea. Ondo. Kondizioetan, janari hori, kondizioetan heltzea. Ondo heltzen bada, ez da usteltzen. Ez da usteltzen, ez da? Han osgailu ez dezu bihar, ez da? Ez. Problema izaten da, deskongelatzea egunero. Deskongelatzea? Hori izaten da. Eta nun jartzen dezu deskongelatzeko? Osea, sakuan azpilan loiten aizean nian, edo? Ez. Gu egoten garen dendan, kalefazio apur batekin, edo eguerdian eguzkitan, edo urberotan, eta lortzen dut. Eta esan dezuna janari asko eraman behar izaten dezula. Zenbat janari eraman behar izaten dezu? Zenbat kilo janari? Zenbat pertsonak jute zeate espedizioan? Bueno, urtero ez da bardin izaten, urtero jente kopurua edo espedizio kopurua aldatu egiten da. Baina aurten adibidez, egon gara 13 pertsona, 20 egunetan edo, da gero 7. Espedizio osoa 7 pertsonak egin dugu. Vale, baina 20 pertsonantzako zukaldatu behar izan dezu hasieran, orduan, oza, baskari harrakin behar dituzu, ez da? Eta zenbat egun, egon behar izatezeate, normalian, gutxi gora bera? 2 hilabetetik gora. 2 hilabetetik gora? Bai. Eta entortzen dia, biberek gehiago etortzen dia, edo dana hasieratik bukara ino, dana eraman behar dezu? Guk gehiena hasieratik eramaten dugu. Vale. Gehiena. Gero, bai, berdurak, edo patatak, edo barazkiak, edo patatak, edo... Hori bai lortu alizaten dia. Hori lortu alizaten dugu, bai. Vale, ados. Eta adibidez, ni dakit, Alexek, egiten ditu espedizio hauek, eta hi hotzen da, 8.000 metroko mendi gaiurreta. Bai. Baina zuek, basian sukaldatzen dezue, edo igo behar dezue gorare bai sukaldatzean, noan nio iro behar izatezeate? Ez, guk basean sukaldatzen dugu. Eta gero gora eramaten da janari. Preparatzen da, gora igoteko da goian berotu, baina janaria eginda. Eginda, bale. Eta zuk sukaldari bezala igo behar dezu berotzea hola, o dana prestatuta uzten diozu? Ez, ni prestatu da eurak doaz gora, eta gero... Bale, baina hori egun 2 izaten dira, 3 egun potente hori igotzen dian agora, o zenbat egunetan iten due basetik angailurreaino? Normalan egiten dira etapak, kanpo base batera, gero bira, bajatu egiten da, eguraldian arabera goian geratu edo ez, baina ez, gehien da goian 3 egun. 3 egun, bale.
Orduan, 3 egun horietako janaria berezia izaten da, ez da berdina izango behian jaten duena egun horietako... Nik berdina jartzen diet. Berdina jartzen duzu? Eta nola jartzen duzu, adibidez, nola eramaten duzu hori, janari hori? Plastikozko boteietan edo... Eta behaiek eramaten duek kanpen gaz txiki bat eta hori dana berotzeko? Hori da, bai. Ura urtutzeko. Ura urtutzeko, eraman berdu ez... Eramaten dute bombonak, bai. Gazana? Bai. Vale. Gaine hauek gogorra izatetu, neguko espedizio, da nitenik alexek lana, ez da? Bai. Guandik eta hotzago, ez da? Itzala hotzu. Hotzak sekulakoa, ez da? 25, 28, 0 azpiko... 25, 28, 0 azpitiko, esaten desuna, dana izoztuta, baina guztiz izoztuta. Bai. Gogorra, ez da? Gogorra. Jope. Gabak ere, gauak oso gogorrak. Eta zenbat bombona gazan eramaten dezu, zenbat zum eramaten dezu? Kerosenua eramaten dugu. Kerosenua? Bai. Ai, ama. Eta kerosenuak nola iten dulgeo lana? Berdina da guk ezautzen ditugun gaz bombona horiek bezala? Bai, antzerakoak.